Gabon guztioi, hau limbo da, zuekin, Aitziber Grados! Hola! Kaixo denoi, ongi etorri, Gabon, eskerrik asko etortzeagatik, Bueno, denak berdinak gara, asko esaten da hori, baina denak ez gara berdinak. Osea, guztiek ez duzuen metro erdian eurtzen, Vale? Ez da komeni orokortzea, batez ere. Baina gaur egun badaude gauza batzuk denok berdintzen gaituztenak, adibidez, mundu guztiak dauka elkarrizketa bat pendiente, mundu guztiak dauka TDAH, eta mundu guztiak dauka podcast bat. Nik ere bai. Egunero da Euskararen eguna, eta egunero da ere bai amaren eguna. Eta gure gaueko gonbidatuak ere badu ama bat, badakigu, EP berri bat ere bai, baina nik dakidala podcastik oraindik ez. Larrotxatik dator, zuzenean, Beñat Rodrigo, aka Kiliki! Ongi etorri! Beñat! Beñat! Zertan zabiltza? Despistatu da, bai. A ver. Osea, publikoak azalpen bat merezi du, ez? Bueno, eta nik ere bai, zeletxez? Nengoen erretzen, eta... Vale. Ez que dago justo hemen, kanpo aldea, sabes, eta dago oso accesible eta... Jokiz beteta. Markatu. Bai. Bueno, eseriko gara, ongi etorri txalo, bero bat, Beñati. Bueno, Beñat. Bueno, zer modu zaude? Bekeko azken kontzertua eta gero? Ongi. Ondo ez? Zegoen algun rentintin edo... Ez. Vale. Ke ba? Vale. Zeda badabakoa ere azkena, ez? Bai. A ber, batentzat, hori izan alziteken, osea, bek eta daba izan ziteken berdina. Claro. Bai, txalo. Oso esnatuta. Bai. Eta zuretzako berdina izan zen? Niretzatez. Vale. Vale, oso ondo. Bai. Zer esan nahi duzun, zerbait falta zitzaizuen beken edo dena ondo? Osea, tipo, porque ez da badaban berdina, beka asko zaundiagoa da, ez? Zu batzuk igual, sabes, como... En plan mito aroa? En plan mito aroa. Bai, Mito aroa hori da. Vale. Bai, momotxorro batzuk, de repente. De repente. Porro bat erretze, momotxorro bat. Buah, super guapo. Increíble. Ez ziaten utzi erretzen. Gaizki pasan unortan, Normal, ulertzen zaitut asko, Bai, gainatzen como joder nago hau ni pagatzen. Hauen dio, sabes? Total. Rollo, bai. Hobeto ezagutzeko, zein da lanik prekarioena izan duzuna, Chill Mafiaz aparte? Lan gutxi egin dut, egia esan. Bai. Bai. Chalo, no, que esto es de puta madre. Claro. Sirenak eta guztiai, pi. Vale, ondo. Musikaz ez bazeina biziko, zer lan eukitzea gustatuko litzaizuke? Camionero igual. Esan behar dizun, Bai, pegatzen dizu kamioilaria, pegatzen dizu pila bat. Ez dakit. Bai, pentsatu dut asko, como igual romantizatu dine ururuan. Kamionero literal, Bai. Bai. Gaina dauka como un punto, oso guapo. Zer gustatuko litzaizuke eramatea hor kamioian? Denetarik. Edo zer. Bai. Vale, armak ez. Zerbait obearoko baldin bada, bueno. Vale. Egin daiteke. Vale. Zu Pokemonen batekin identifikatzen zara? Ez dakit asko Pokemonetaz, orduan... Ez dakitzu. Nik esan behar dizun, pegatzen dizula pila bat Snorlax. Me goza. Potxolitoa da. Bai, dago super gustora. Bai, de tranquis. Bai. Vale. Total, bai. Ja. Esan zenuen behin, edo lantaldeari bentsat, esan zenion, inoiz ez dizutela bideojokoen inguruan galdetu. Ez, tio. Ze bideojoko gustatzen zaizkizu? Guapo, dagoena. Ez dakit. Wrestlinga? Pressing catch? Nago un poco viciago hortara, bai. Da divertigarri, Da pizkat como... ballet de heterosexuales. ¿Sabes? Como... en plan... Baina dago oso guapo. Ballet de heterosexuales. Osea, benetako borrokak ez ezkit interesatzen.
Baina hola, konsu, tal... Baina askok esaten dute ez dela benetazko borroka. Osea, ari dela interpretatzen. Zer esango zenieke pertsona hoiei? Ados zaude horrekin? Bai, baina hau ez da benetako konversazio bat, ez da. Osea, bai, baina... No? Claro, No. baietz. Osea, eta... Baina, ke? Hau guapo dago ikusteko, sabes? Bai, Pues hori ere. claro. Vale, zure azken lana plazaratu duzu, eta niri pertsonalki guai, Pues zorionak, oso mila ondo. esker. Ze nolako harrera izan du jendearen artean edo? Ongi. Bai. Bai? Ez dioka zuzueran egin, rollo, bueno. Baina bai, guapo dago non ikuste. Jendeak zesaten dizu. Ongi, bakarrik. Que está Guai, guapo. Ondo. Vale, Bai. vale. Begiratzen dituzu Spotifyko datuak eta audientziak eta movida? Begatu nituen atzo. Ojo, vale, eta? Pues ez dakit, osotara... 30.000 o loko zerbait. Ojo, vale, oso ondo, txalo bero bat. Ez dakit, guai. A ver, ere ez dakit oso ongi zenbat den asko eta zenbat gutxi. Claro, claro, depende nori galdetzen diozun. Claro. Baina, beno... Oso ondo dago, oso ondo dago. de puta Bai, bai, madre. bai. Spotifyrekin dirua irabazi daiteke, ez dakit, eh? Oso gutxi. En plan... Bai, behar duzunaren gatik. Igual... Hola, lehen gutxienez, kalkula omen zen rollo 1.000.000 bat bizita, 1.000 euro. Gutxi gora bera. Osea, Wow, vale, vale. puta mierda. Vale. Bai. Ostras. Bai, bai. Osea, zuek irabazi duzu sekula zerbait Spotifyren bitartez? Ez, baina beno, konpentsatu digute Spotifyekin lortu ez duguna, Euskal Udaletxek. Oso ondo! Oso ondo! Vale. Zure azken laneko bigai dira eriotza eta amodioa. Vale? Zu bi gauza hauek nola trantsitatzen dituzu? Edo. Me muero de amor. Oh! Ongi. Lasai. Lasai. Oso maitakorra zara? Bai. Oso. Oso. Mira. Bai, zuk esan. Bai. De la hostia. Vale. Eta batetik amarrera, edo? 7. Orduan... 7 bastante da. 7 da oso ongi. Oso ongi da 8. 7 baita. Ongi da 5. Hau ez, 5 izango litzatuke nahiko, ez? Nahiko, claro. 5 nahiko, bueno, 6 jaia, nik uste dela 5 nahiko, 6 7 ongi, 8 9 oso ongi, eta 10 bikain. Amaria da bikain. Amaria dago bikain. Claro, artean. hortxe. Bueno, 7,5. maitakorra zarela. Vale, 7,5, oso ondo. Zein da egiten duzun hola maitasun gesto handi bat? Zuretzako, ez? Nola konpartitzen duzu maitasuna besteekin? Badera ona. Ba ez dakit. Jana egitea gustatzen zait jendeari. Sukaldatu. Bai. Edo ez dakit. Baina orduan hor jende irabazteko ondo sukaldatu behar duzu, claro. Bai. Eta ez dizu asko pegatzen. Bueno. Ja. Era gutxi egin nuen mafe bat super gozoa. Muffin. Mafe. Mafe. El guiso este senegalés. Ez duzu Ez, manejatzen. baina azaldu, esan, zer da mafe. Bai, bada giso bat senegalesa, eta dauka hoi askoa. Eta ere dauka krema kakahuete hola super gozoa. Vale. Eta hori. Oso ondo. Eta gozoa zegoen? Bai. Vale. Baina pasan nintzen pimentoiarekin eta zeukan zaporea jamas mediterraneo. Ta etzen nire helburua. Kauela, letxe. Bai. Vale. Bueno, Aipatu dugu amodioa. Eta eriotza ere bai. Asko pentsatzen duzu eriotzaren inguruan? ez, pizkat, pentsatu behar da pizkat eriotzan. Claro, baietz. Es un tema totxo, Es un temazo. un temazo. Es un temazo. Bai. Hay que pensar. Eta zer pentsatzen duzunean eriotzaren inguruan? Osea, zure hiltzeko modu batean, zure inguruko baten inguruan, edo... Egunaren arabera, eske da un temazo, eh? Bai. Pentsa itazkezu 1000 mikro... Nik oso presente Subtema. daukat, eriotza kotxean batez ere, bai? Ez niregatik, ze oso ondo gidatzen dut, baina hemen jendeak ez dakizki intermitenteak ondo jartzen. Ja,
Orduan, ba, bueno... Haien hildako entaz, ez? Claro. Horritzen zara gehiago. Bueno, Ja. oso ondo. Gaua ere izaten da, momentua, eriotzaz pentsatzeko, ez? Hor, sekula imaginatu duzu zure hileta? Bai. Nik uste bastante, liatuko zela. Jende desente juntatuko litzateke denak, hola, salseros. Hor, azken kontzertua, kontzertua. Bai. Nortzuk egin dute kontzertu bat norbaitekin hila dagoena? Ez dute egin talde mitiko batek kontzertu bat con una proyección? Bai, ez dakit, batek daki. Talde mitiko batek... Igual asmatu dut nik, Zer, One Directionekoak? Ez, egin badute los delincuentes, bira bat, eta hildako dagoen Almige Benítez, pues jarriko dute bideoan. Ah, bale. Bai. Ostras, baina Mige Benítez hil zen aspaldi, 30 urte, edo? Claro, bara egin dute la gira de vuelta, eta... Joder, vale. Bueno, vale. Teknologiak. Zuk badaukazu hiletaz ari garela hiletarako gonbidatuen zerrenda? Egin dezala beste batek. Hor ere bai, ez? Vale. Joder, ni bastante papelon daukat hortan, Baina ez zara enteratuko? Osea, zuk esan dezakezu zure etxean, egunen batean hiltzen banaiz, pasako dela, vale? Osea, espero urte asko barru, baina nahi dut etortzea hau eta hau, eta honek kanta dezala, eta honek egitea, eta bengok egitea piruetak, eta... Pues ojo, Baina, oso gusto txarreko horitzen zaitzuk, egitea zure hileta, como... Egita norbaitek zuri, ez? Vale, joder, barkatu. Espero dut, lasai, no? Eta, bale, gonbidatuak ez badira, bale, baina playlista... Bai. Ja. Edo jaritzazu DJak, eta... Joder, ezin duzu delegatu beti, osea, diot, ez? Baina giroa sortzen duzu, hola, sabes? Karo. Da por la liada. Abesti bat, esan. Bat. Kanta bat? Bale, bakarra. Bai. Jesus, ez dela zure bizitzako... Hombre, da zure hiletako kanta. Baina, ez que, osea, orain zadiaz, zaizula importa inbeste, eta orain zazpi ordu pentsatzen. Siguiente oso zaila. Vale. Pentsatu behar dut, patxada zau, sabes? Vale, baina gero esan niri, vale? Porque niri interesatzen zait. Vale. Zure izenaz, vale? Arituko gara, Kiliki. Uste duzu, zarela zu famatuago Kilikiak baino? Iruñan ez. Iruñan inolaz ere. Osea, Kilikiak aurrena hortean dira lokuron. Bai, Dira haien Justin Bieberra, sabes? Bai, Eta erraldoak bai, sobrau. A ver, sortu dute beldur desente, Niri, kriston beldur baten ziaten. Ni txikitan Kilikia izan nintzen. Bai. Ni, osea, orain hau bai naiz? Osea, imaginatu, 5 urteko Aitziber, kriston buru handiarekin, sin más. Daukagu irudi bat, Kilikiena, vale? Hortxe dauzkagu, zeintzuk dira, nik ezakizkit, zure ezkerretik eskuinera. Claro, eta publikoaren edo ikusleen norabidea ezakitzen izango den. Gutxi horitzen ditut, De hecho, horitzen ditut bi. Vale, a ver, ba. Erdikoa, osea, ezkerretik hasita laugarrena. Vale, hola, sudur handia daukana. Sudur euskalduna daukana. Perfecto. Hoi da karabinagre. Karabinagre, oso ondo. Eskuinera dagoena, guztiz eskuinetan dagoena da... Josecho. Napoleón. Ah, vale. No era ese Napoleón, igual me he equivocado, Es que es Napoleón de ezkerrekoa, igual. Me han pillado. Me ha dado que canta oso guapo bat. Napoleón, chiquitico y narigón. Vale. Eta oroar ere, Kiliki guztiak kanta bat, bastante guapa ere la Kiliki, con el palo, no, con la verga, sí. Vale. Ez nekien. Vale. Nik hemen dauzkatizen batzuk dela Barbas izango da ezkerreketik hasita bigarrena, ez? Zera. Txikitsuena. Bai. Gero, Koletas. Hori da, Koletas da urrengoa. Vale? Bibote duna. Napoleón esan duzunazuk, Patata, eta Berrugón. Pues el de la verruga.
No... Claro, baina hor, nor dauka. Ez da oso ongi ikusten. Vale. Igual, torren denboraldian pantalla, handiago bat. Niri ez esan, igual esan, Vale. gero, vale? Ranking bat, osea, zure favoritoa karabinagre. Napoleón enkantere guapo. Bai. Vale. Daukagu pertsona bat, orain sartuko dena, guk baino askoz gehiago ezagutzen zaitu, así que ongi etorri emango diogu, Flakori, ongi etorri, Flako! Aixo, Aitziber Grados. Hola, Julen, oso ondo, eta zu? Oso ondo. Ongi, txagal. Horai zentzuten pixka bat, Zer? zure elkarrizketa. Bai. Pikito de hora, Konturatu nahi zuakizu zer. Zertaz. Zuk, Ui, txamakoak etorri zirenean, bai, Aitor Carlosi, bai, deitu zeniola Blastoise, bai, Kilikiri Snorlax. bai. Igual, da momentua irekitzeko gordofobiaren meloia. Abre. Fuerte, Muy fuerte, Baina zuk ematen diozu garrantzia. Osea, nik ez dut txarra denik esan. Ez dakiz daukazun... Bueno, nire Igual ator nire gordofoba dizkaz zuzara, hitz bai. egitera. La Vale. broma da. Moz, Kiliki, Ongi, tío, fresko, zu. puta semerik, puto semeena. A gusto. Demorak jarri gaitu, bakoitza bere lekuan. Has subido, Orain zuzara musikari famatu bat, Bai. ni naiz el graciosete. Hori da. No toques. Zer sentiarazten dizu, honek. Arraro. Arraro. Bai. Bueno, egunen batean aterako diska bat, zakin doiz, baina konturatuko zarete. Bueno, Flako, eta zekarri diguzu gaur. A Ba, ver. hori, hortaz hitz egin behar nuen. Claro. Zuek badakizue, guztiok, niri gustatzen zaizkidala asko nire lagunen amak. Orduan, erabili dut aitzaki hau, etortzen zarea limbora, ba, zure amarekin elkarrizketa txikitxo bat egiteko. Eta sin más, egin dut. Vale, vale. Hori da, así que nahi bauzu, bueno, Te has beneficiado de mi madre. ez. Guztiok benefiziatu gara zure amaz. Vale. Dale, superongi. Komunismo. Ikus Así ezagun que, bideoa. hori da. Kilikiren ama. Flako bongik elkarrizketatu politu. Euskal Herriko ama guztixak, artistenak. Yeah. Gaixo, hemen, Flako Xaki, zuen kolaboratzaile, community manager eta detektibe maitagarria, eta gaurkoan jarraituko dut nire sekzioarekin elkarrizketatuko ditut, edo saiatuko naiz elkarrizketatzen Euskal Herriko artisten amak guztiak. Eta gaurkoan norekin gaude, Kiliki Fresko Beñat Rodrigoren amarekin, Biki Garzilla, plazer bat, azaldu behar dut, eta bizi, bakizu euskeraz ez? Bai. Baina trabatzen zara pixka bat. Bai, eske egongo naiz pizka bat urduri eta nahiago dut erderaz. Hori da, eta orduan erderaz egingo du. Ez nau pozik ez da triste, esku bakoitzean hiltze bat. Bueno, pues ya está, yo soy Vicky, la macho de Beñat, y nada, y eso, pues qué voy a decir de mi hijo, pues súper orgullosa y súper contenta. A ver, no te voy a decir que esperaba que se iba a hacer famoso y tal, pero de crío ya... Apuntaba Ya maneras. apuntaba, y decía, este es un cerebrito, lo único que apunta es en la tema musical. Los estudios no estaban muy... Haupa jende, barkamenak eskatzen dizuet, gaztelera hasi naiz. Ja, bueno, rektifikatuko dut. Eta nola da Kiliki etxean? Tipo humila, jatorra, sukaldatzen du, garbitzen du? Bueno, garbitu asko es, pero bueno, cocina de maravilla, ¿eh? Tengo que reconocer que yo prácticamente no cocino. Que yo creo que desde la pandemia vivo en ese sentido. cuerpo rey. Como que... Bueno, orain bago Kiliki ikusten ez, elkarrizketa hau, ulertzen dut. Eta ea, esan duzun rollo Kiliki txikitanik edo txikitan izan duen anekdota grazioso edo lotxagarriren bat. Nahi hauzu kontatu gure ikusle maitagarriei. Hay una que fuimos de cómoda a pasar el fin de semana a Beire y, joder, ¿dónde está Beñat? Y en Beire hay una capilla o no sé qué que está en desuso. Y Beñat estaba subido, por eso te digo que es que apuntaba, subida como en el altar, arribica, así, con esto así, cantando, soltando como unos versos, y hasta una madre me dijo, joder, tu hijo, qué majo y tal. Poeta naizenez gero,
Txilmafiarekin hasi ginenean, ez? Hasi ginen nahiko asako, batez ere zure semeak, rollo Twitterren. Lehen da dizien, nola bizi izan zenuen hori? Zerbait esaten zen nion rollo zure semeari erlasatzeko? Eta beste aldetik, ni badakit zure bazen eukala Twitter kontu bat, eta bazeudela rollo metiendo zizaiare, bai. Horda, itzegin pixka bat Twitterri buruz, eta nola bizi izan zenuen garai hoiek. A ver, yo abrí una cuenta de Twitter antes de Chill Mafia. Eres guay, eras más guay que nosotros, ¿no? Sí, pero hice lo mismo más o menos que vosotros sin cantar, pero porque estaba enfadada con el mundo y era una forma de desahogarme. Entonces disparé a diestro sinistro. A todo Cristo, disparé a todo el mundo y cuando ya me sentí como más tranquila dije, bueno, pues ya está, esto ya... Yo no le decía nada a Beñat. No, pues es que a veces me lo pasaba pipa, ¿sabes? Alguna vez he llegado a meterme en alguna trifulca con vosotros y luego he salido yo mal porque, oye, hay una gente en Twitter que se piensa que porque somos amachos no podemos meternos. Digo, ¿qué pasa o qué? Claro, porque... Es que, pero tú a tu edad, que a mi edad, ¿qué? ¿Tú qué sabes? A mí me da igual. Yo puedo decir lo que me da la gana. Ba, bueno, bukatzeko, nahi duzu zerbait esan kamarari. Beñat, que te quiero mucho. Bai. Bai, mami, eskerrik. Una carizqueta, Maíz. Carizqueta jatorra, eh? Bai. Te has portado. Bai. Wow. Zer iruditu zaitu, zaizu. Oso unkigarria. Oso unkigarria. Bai? Unkitu zara Beñat? Bai. Wow. Baina, batez ere bere abileziarekin Guixi duzu, eh? asko betu du. Bai, eh? Bai. Lehen oso txarra zen, ala? Bueno, un poco inepto en general. Baina... Zorionak, Flako. Oso ondo. Oso gora. Eta musu bat Beñaten amari, hemendik eskerrik asko ere parte hartzagatik. Bueno, Flako. Ba, eskerrik asko. Zorgatik. Pazuaz? Ez daki, hori, supare. Norri izango da urrengo ama? Pentsa dut, Ramon Martiko horrenan erama. Oso ondo, vale. Bai, eskerrik asko, Flako Ponki. Agur. Bueno, vale. Bueno, zu hemen zaudela, Kiliki, gustatuko litzaizuke orain entzuten da asko. Bai. Barkatu. Egin berriro. Barkatu, eh? Ez que nire gustatzen zait raskatza fuerte, beti dut liston uñak tala. Ja, ezin du berdina esan. Bueno, Ja. bestela zuk raskatuko diaz eta listo. Vale. Bueno, zu hemen zaitugula, gustatuko litzaidak pila bat, zu hemen kantatzen entzutea. Autotunarekin eta hori guztia. Vale? Si pagáis. Animatuko zara? Vale. Ba, entzune ingo dugu, Beñat kantatzen, vale? Ez dakitzen den prozesua, ze kantatuko duzun? Bat, oso polita. Vale, baina izena. Hiltze bat. Hiltze bat, vale, oso ondo. Niri gustatzen zait gehiago como un fugitivo. Ja, baina luzeagoa zen. Zer? Zen luzeagoa dela eta... Vale, hiltze bat kantatuko du. Bueno, Kiliki bartu mikrofonoa, eta nahi duzunean hasi kantatzen. Guk txalo bero bat emango diogu. Ez nau pozik ez da triste, eskubakoitzean hiltze bat. Ez nau pozik ez da triste, entzazuelo lasaini hiltze han. Ez nau pozik ez da triste, eskubakoitzean hiltze bat. Ez nau pozik ez da triste, entzazuelo lasaini hiltzean. Págalo. Si no vengas aquí, el que se acerca eres tú. Míralo, que quieres ser un mártir. Primo baja de la cruz, luchas por ser un puto mierdas. Rey del marroneo, dando el palo a tus colegas. Eso ni pa' es joseo, mirando al futuro pa' no perderme. ¿Qué es lo que me queda? Si la corriente es demasiado fuerte, viene y se me lleva, haciendo malabares para verte, porque sé que eres verdad. Si la corriente es demasiado fuerte,
viene y se me lleva. Ez nau pozik, ez da triste, eskubakoitzean hiltze bat. Ez nau pozik, ez da triste, Eintazuelo lasaini hiltze han. Ez nau pozik, ez da triste, eskubakoitzean hiltze bat. Ez nau pozik, ez da triste, Eintazuelo lasaini hiltzean. Yo inventé la jerga de la que ahora abusan. Yo inventé la jerga. Yo inventé la jerga de la que ahora abusan. Yo inventé la jerga. Ole. ¡Qué lío! ¡Qué lío! Windowsa eta guzti, Hombre, aquí no hay Mac, somos gente humilde. Windows. Bai. Ze ona. Bueno, eskerrik asko Beñat, placer bat Zuri. izan da zuen eukitzoa, beste bat arte, eta txalo bero bat Beñati. Bueno, eta orain, artista batetik, artista batera, gure urrengo kolaboratzaileak, ia zer edo nor ekarri digun, ze batek daki, Sardadilla, Danel! Hola! Kaixo. Arrano pola, mai bat. Sorpresa! Baia. Bueno, kaixo, Aitziber, kaixo, Hola. gure publiko ilustrea gaurkoan. Badakitzu beti ekartzen dudala, sekzionetan zerbait berria. Itxura Bai. berri bat, izen berri bat. Bai. Hau da, gehien bat ez nahi dudalako lotu nire izena, honeaz, baino, bebai da frogatzeko gauzak. Gaur etorri naiz Jordi Cruz bezala. Jordi Cruz, bale? Gorka Gurutze bezala. Orain Euskal Telebistan gaude, eta egingo dugu Art Attack. Ez dugu egin behar Masterchef, porque tal. Jordi Cruz bestia. Gaur, amaren eguna den einean, egingo dugu amarentzat zoragarria izango den zerbait. Badakitu zer? Bai, gidoian dagoelako. Baina, lehenago azaldu behar ditut egin ez behar ditugun gauzak, bale? Bale. Zure amari, eskulan bat oparitzea, zeure baitatik jaio den zerbait eginda zeure eskutsuekin oso polita da, baina depende kual. Gaurkoan ez dugu egin behar, hautsontzi bat, mundu osuak egiten zitzaion lehen, hautsontzi bat, bere amai, pues jo que sea, aman egunean, Franco Garaia esan, bale, arraroa esan. Baina gaur ez dugu nahi sustatzea abito arrarorik gure amarengan. Ez dugu egin behar bisuteriarik makarroiekin besta. Ez da bereziki itxusiak dielako, bale, luziru dezake, en plan, de repente rigatonien bat hemen, ite itxuste oin koloretakoak, eta, baina eske dau jendia, dau beste gutxieneko zapaldu bat, eta da glutena ez dauena jasatzen jendia. Orduan urtikariaen bat, eta gero gluten gabeko pasta badau, baina oso garestia da, bale? Eta azkenik, ez dugu egin behar, Wally bilatzeko liburutxo bat, ze hemen badau estereotipo bat sustatu ez nahi duguna, ez zaie ondo ematen ama guztiei gauzak bilatzea. Orduan, egin badugu gauza berritzaile eta simpatiko bat, estetikoa, edonon ongi geldituko dena, egin behar dugu landare bat. Ah, bale. Bale. Bereziki hortensia bat. Ah? Oterako Oso da, konkretua. Fenomenal, bai, ez dakit, jartzen zauen. Orduan, hau egiteko behar ditugun materialak dira, pintzelak, Bale, ura, bale, kola, zuria, markari gabekoa, bale. paper mordo bat, zotzak, eta zelua. Vale? Bueno. Orduan, hasiko gara, porque tal. Jardiko zaitxut zuri arduraduna egiteko hartatak gauza importantien. Azu dakitu zelan hartatak mejungea. Mejungea, Euskeraz mitik. mejungea. Batori hemen ta nastu, hola. Nik ezakit egiten, kola osa eta ura. zalduzuk. Berdin da, bat nastu inbida. Vale. Metodologia bastante simplia da. Ta ni Dena, bitartean- txoin baino medidak, dena. Vale. Hau da, dana oso profesionalki eginda dagoen zerbait. Zubota dana, eta ni bitartean joango naiz azaltzen. Bale, egin behar duguna da, jogur pote zoragarri honetan, hau izan behar da gure landarearen potoa. Bale, hemen sartu behar dugu. Tartuan, zuk hartzen dozu, ongi maitea. Bai, bakatu. Lasai, horrek kaltzio daka. Bai.
hartzeizu landarian, nola esaten da, adarretako bat, ahí está. Zugarri da. Eta gero, saiatzen zare berriro, artea bidai bat da, bale? Ez da dena duten behar ondo lehenguan edo bigarrenean. Hirugarrenean, sin embargo, ikusten, hor lortzeizu sartzia. Eta egiten duzu, pues, alik eta aldi gehien, depende zenbat amorru dakatzen gorputz barruan. Ai, ama. Eta hola, beira ikusten zeon gize suabe gero hori naztu edo zeo ze. Ahí estaz. Vale. Beira, eta hemen iteitzuzu landaren mordo bat, behi gaixo honen alpeixan. Beira, oso violentua da, Oso violentua, Oso violentua. Artiak badauko elemento katartiko bat. Ah! Hori da, ikusten. Eta oso polit gelditzen da, kagoen la hostia. Bueno. Ze suabe eta ze... Kontuz gure publikoarekin. Ez que kristoneko rekurso hon bat da nik uste. Nahi oso frogatu, beira, honek terapeutikoa da. Ein hostixa bat hor. Hortziok, earra, nire pasau jatama goztaldiz, lasai. Hau hemen, egiten dezu horrela, ein horrela. Ur gehiagi dago igual, ez? Ez, dagia. Oso ondo goaz. Oso ongi urtengo da. Orduan, hau, zeloaren bitartez, oinikusiko zute zerreiza ateratzeko zelua hemen en tiempo real. Zenik, klaro, atzaskalak igual publikoko baten bateke atera aldu, edo? Ansiedadea bai daukat. Eta, elemento katartiko. Oso ondo, oi! Eta orduan, honekin hartzen duzu paper pieza bat, eta generalian ba oso modu elegante eta oso modu polit baten jartzen duzu hemen ikusten beira. Mira la hortensia. Izugarra izto gauza da. Eta hemen daukogu a***aren argazki bat. Eta zabe, poli hemendik. Hori bera. Eta beira. Maria Ui, hau ezin dut irakurri. Bueno, generalian, bestela badakitzu, erabilia daiteke adesibo bezala, mejunge propioa, da daukon propietate zoragarri batzuk atzizu daut egiten zuarrela pixka bat. Hau, hemen pixka bat untau, eta horrelatxe. Ikusten, hau da arte modernua generalean, bale, orduan. Hau dena, egin ondoren, proiektuak behar du deskantzatzea. Eta ezin degunez jarri, deskantzatzeko egon behar da zikatzen gau osoa, bazuk usten dizu egiten duzu pixka bat telebistaren magia. Vale. Eta urrengo egunean eukiko duzu. ¡Ze ondo! Zeure amarentzako landaria. Oso ondo. Ikusten zer realista? Vale. Bai. Si acaso oso tikismikis bada zeure ama edo ikusten bazute susmoa daukala, etiketa presioakin kendu izituz. Eta hemen ez da deus ere gertatzen. Así que ikusten... Bale, baina, opari bat, edo zein amari? Hau zeuretzat, gaur, utzi hor. Bale, utziko dut hemen nik, bale. Uste dut edo zein amari guztien jakola vegetazioa, Ez dakit, sin más. Daukot bestela alternatiba bat, zeuen ama bada espezia raro bat, ez ditxuna nahi zaindu landariak, porque bastante izan dauja zeuek zaintziakin. Egin geike beste gauza bat, zer gustatuko zaio gehiago zure amari, zure etorkizunaren bermakuntza bat baina. Bale, horregatik, gaur egin behar dugu zure amarentzat opari oso politu bat. Behar dituzu unibertsitateko titulo bat? Behar dezu bai tipesa? Eta behar dezu boligrafo bat. Eta boligrafo bat ez dakit nun dagon, baina badakit badugula. Hemen. Orduan, heldu badaitek ikusten eskerrik asko txalo bera ditzitontzat. Orduan, zuk hartzen dezu titulua, nik hautatu dut medizina. Ze inneban itzulpen gintza, baino sin mas. Eta orduan, tipexaren bidez, hau da oso invento artistiko polit bat, datu arraro guztiak, adibidez, data 1900 bat, edo pertsonaren izena, tituluaren lehengo jabearen izena, hola zapatu pixkat, eta erregearen izena, ze, igual badaukazu tokatzen den erregea, baina kasu enten daukagu aukera pixka bat vintage bat, orduan tapatuko dut, eta gero, azkar, bera sinadura bebai, hau falsifikatzia oso elegante gelditzen da. Ze, hor notatzen da benetan esfortzua jarri dozula. Orduan jartzen dozu hemen, Daniel, tal, doktoretza, atera dut, fisioterapia, zeurtetan gaz, hori jartzen dozu hemen bebai, 2000 eta tal, klar, baina atera nagan emeratzi urtekin, bueno, da igual. Erregian izena, bera, Felipe. Hori da, Felipe, V, Makil, eta, ama! Daukat etorkizun berri! Ei! Gusten, zaila dirudien ere, arteak salbatuko gaitu. Zau izan da, beira eruen. Vale, niretzako. Oso ondo. Vale. Eskerrik asko, Daniel, txalo bero bat.
Kola usaina. Ilusio handia egiten ditu urrengo gonbidatua, gaur gurekin egoteak ze nire beste bigarren eskua da. Txalo bero bat, Malen Altunari! Ikusi ze plato, guk hau ez daukagu podcastean. Esan bitzut, pixkaten boten da bela, Laura Eskenesen, entre el cielo y las nubes. Ez? Pixkat hor lainuk eta dekorazioa. Hau hobea da. Bai, horitu daip, bai. Ai, ama, itzi. Ze fuertea, hemen gaudela, Vale? Ai, pixka nerviosa na. Bai, nire bai, jarriko gara. Txalo bero bat, Madeleine, mesez. Vale. Behar bada, Malen, ETV bateko ikusleek eta gure publikoak ezakite, baina guk daukagu Euskal Herriko podcast famatuena. Famatuena, entzunena, guaixena, bai. Kukitzen espotzuk publi, noken gota. Claro. Benetan zabiz, bale? Entzun nahi baduzue, bale? Bueno, Malen, zen zaude. Ni pozik zuen meneukitzearren. Ni pozik, bai. Espero neban momentu hau nonos bizitzan eltzi. Bai? Bai, bueno. Vale. Benetan zabizetik kanpo, ez da neban, bueno, nonos igual. Bai. Beste programan baten koinziduko, bai, espero neban. Vale. Oso ondo. Zuri, hemen daukazu aukera. Bai. Ze zu erreportaria zara momentuz, bai. Edo orain arte behintzat izan zara, benetan zabizetik kanpo. Bai. Zer gustatuko litzaizuke egitea? Hau da zure momentua. Hau da nire momentu. Abildua ETV-ri. Baina ja. Edo zer eskatzeko. Ja, eskatzen. Elduta eskatzen hasi bine. Eskatu, claro. Zure kamara, hoixe da. Hori da nire kamari. Bai. Bale, nik eskatuko neuke. Eske hau da, olentzere izkatzilez, Claro. Asko zobeto. Bale, nik eskatuko neuke reality guai bat. Euskeraz. Vale. Eta nik aurkeztutez, nik benetan bizitxoa ze realitysek. Claro, baietz. Orduan listo hori izkatzot. Momentuz, gainera urte asko pasau die realitysek eitzen estinetik, holan reality saltzaskuk, ligoteokuk eta hori izkatzot. Bai, oso ondo, bale, bat. Vale, listo, eskatuta gatzot. Lortuko duzu. Esango dugu zuzara zilarrezko erreportaria, orain arte gora bihotzak saioan ikusi zaitugu, 11 entzuteko nere bai. Zilarrezko erreportaria diat ze urrezkoa da Izasku Moiano, eta urrezkoa baino gorago dago gure community managerra Flaco Fonki. Vale. Dale. Esataguna oiane, vale, es Flaco Fonki. Flaco Fonki. Bueno, oiane gure managerra ere bai. Gure bixotzeko. Bai. Vale, badaukazu anekdota bat horrela erreportari lanetan pasa zaizuna edo jebia. Eske erreportari lanetan pasa bat ez, Bitxo, akortana, bueno, bat ez dakit kontau edo ez. Besti kontaukot, baina besti, eske bat oso grabida. Kontau, klaro, A ber, behin pasa baten, junitzela Elgoibarra, kalinkestak eitxa, eta nik eitxen eban atzaldin jaigiroko erreportaje bat, erakusten eban herri hortan dauen jaigiru, eta gero eitxen itxun kalinkesta batzuk gai bati buruz, eta gero ja zuzenekuk. Eta kalinkestan egun hortan esaztien, gaur nahi galdetzi Elgoibarren diruai buruz. Bale? Orduan, ni hasi nintzen jente galdetzen, diruai buruz. Zehazki momentu baten, gatunan pertsona bat kalinta, esanatzen parkatu, aldutza galdera batzuk. Esan biot Elgoibarko jaixe zile, eta mundu oso zeuela oso eranda, eta ardauz beteta. Vale. Baina, hori detaietxu bat. Bale, esanatzen galdera batzuk aldutza zein da, bale, perfecto, eitxotzen lehenengo galderita da. Zer egingo zenuke, €1.000.000 txekea lurrean aurkituko bazenu. Eta errepente itxoste, hartuko nuke horrela, eta joango nitzake, eta imagino hemen zeto bat, eta tipu zetora botazan. Zetora botazan? Baina zer iso, zetora botazan, eta klaro, bueltean da, kamiseti zulotute, haumendana eridakin, da nik, karo, Mikel Dani, kamariani, lurrintziat, ja ezin beste segaletu. Karo. Baina enotzen beste segaletu. Eta sartu neban kalinkestan. Aldo ikusi. Nahi eran sartu. Vale, gu laguna gara, gaur egun baina egia da podcasta hasi genuenean ez ginela lagunak. Ja. Podcasta izan da, gu elkarrezagutzeko, lekutxo bat, oso ondo, eta horre ezagutu gara. Ez ginen lagunek, zezuri bilurre mototzun, markinarra ez ulertzik. Ez. Aitzi. Ez da horrela. Esan urbiltzen niana, ez toztelako ulertuko. Hori bai. Vale. Beldurra emototzun, niri beldurrik ez didazu, ez didazu sekula eman. Bai, esan eiot. Ebitatu, ez? Egoera inkomodo hori ebitatu. Gogorra da ebiteti baton batek euskalki segaitxik. Claro, eske ni altxasutik, Ja. Nik markina xemein ez nuen ezagutzen zikiera. Ja, bueno, vale. Orain ze daukagu.
Bale, rolak aldatzearena, esan genuen, Malen. Ai, ama. Zu Vale. zela eta esan genuen. Zeba ez du momentu batez Malenek hartzen aurkezlaren papera, Vale. eta nik konbidatuarena. Vale. Orduan, ez? Eta ETBek Hala, ikusi dezan ere bai, Claro. zuk ere aurkezteko sena hori badaukazula. Claro, baina, oin aitzina. Osa, oin igual imitoen bizaitxut. Ez, a ber, ez, zu izan zu. Vale, ni claro, izan bera. claro. Vale. Eta egin behar dizkidazu hainbat galdera, uste dut daudela hemen, bai, tarjetoietan, nik ez ditut ikusi, vale? Nik ez ditut ikusi. Vale. Eseriko gara, vale? Bueno, estos ikusi... Ez ditut ikusi. Zintzu dionek? Bai. Ah, vale. Bai. Vale. Bueno, Itxoi, aitzi. egingo dut gauza bat, sartuko naiz, emango jazu paso. Ah, vale. Vale. Zen bihot, zuk lehen esaztezun iguala? Ongi etorri Aitziber grados nahi duzuna. Ongi etorri, Aitziber grados, nahi duzuna. Kaixo, Malen. Eskerrik asko aitzitxo etortearen. Bai, zuri gonbidatzearren. Bueno, aitzi, zer modu zaude? Baina benetan. Oso ondo. Oso ondo. Bai, ondo. Ondo. Vale. Bueno, hasiko gara lehenengo galderarekin, aitzi. Ia ba? Ez Poligraf- da bigarrena izango da. Bueno, vale, bigarrena. Lehenengo galdera serioarekin. Poligrafoko galdera. Estafatu zaituzte inoiz? Ez. Inoiz bez? Ez. Aitzi bai. Nor, noiz? Ez dakit segulo, esto erosi mobil bat atxartu heldu batzu. Ba, ez. Bueno, vale. Urrengoa. Baduzu mania berezirik? Mania berezirik. Uf, asko. Jode, asko. Bai. Oie, tia. Jode, asko. Ez basa, Parkatu. Driveko karpetena. A ber, baina norkera erantzun behar duzuk edo nik. Bueno, vale, erantzunzuk. Bai, karo, ez que bain kontatu behar dut. Hori. Aitzik, berba bat idazteko karpeta bat eitzen dau. Hori gezu... Osa, más o menos hori da. Hori gezurra da. Eta karpetiai kolore bat ipintxotzen. Hori gezurra da. Lo que pasa, zuzarela desastre bat. Ez. Bai. Nina pertsona normal bat, da zuza... Ez. Maniatiki. Ez. Osa, Bueno. Malen da desastre bat eta Aitzi, ni listo. ordenatua. Orain ni naiz aurkezlea. Vale, a ver. Zein da oroitzen duzun azken ametsa? Wow, vale, oroitzen dut. Da oso raroa. Amestu nuen, pintatzen nuela kuadro bat titiekin. Ah, bai, hori konta zausten, ez? Bai. Oso jebia da. Eta gainera, irabazten zuen sari bat. Bai. Osea, baina kuadroa zen superpolita. Ja. Baina, zuek imaginatu, osea, zer raroa, imaginatzea, titiekin horrela. Osea, kuadro bat pintatzen. Oso raroa. Hori, Ja, bai. Vale. Vale, horri txikeu. Eta azkena, Eta azkena, baduzu abiezia berezirik? kuadro bat titiekin pintatzea. Horretaz gain, baukezu besteik, ez dakit, ontxe da zure momentua itzik, kamarara begira zure Esango momentua. nuke lo egitea, hori, Ja, bai. Wow. Juerga juti bai, pixkate. Baina ez da momentua. Ez da momentua. Osea, zeit festen atzena bota gendu nitzela. Bueno, hau ez dakit gaurkotasunez. Zeita, ja, duela 3 hilabete Bai. pasatzen. Txirula jotzea, txikitan... Ai! Txirula jotzea txikitan bai, esaten zidaten kanta bat, eta jotzen nuen notak jakin gabe, osea... Ai? Zer? Ba, ez dakit, ez duzu karri txirulaik oso zer. Ba ez, claro, ez. Orduan ez izu demostrau ezer. Mai azpian, Ai. Vale, claro. Mai azpian txirula badago. Eskerrak ipinidamen letra handiz, ze bestlan, eneuke irakurriko. Miopida. Vale, aitzi, txirula rosi deukeu hemen. Eta ze jo behar dut? Vale, a ber, kanta bat pentsaukot. Bitartean joko dut zerbait. Ez, a ber, venga, jo, klasiko bat. Aitzi, igual hori ez. Igual hori ez. Vale, Igual vale. euskal klasiko bat. Vale? Adibidez, nere herriko neskatxa maite. Wow. A ber, Venga, ba. probatu behar dut, claro, osea, ez da hain erreza, bale? Vale. Eta duela 10 urte ez duela txirula jotzen. Ez duten saiatu benetan, Vale. Wow, oso ondo hasi naiz, Ai, ama, aitzi, baina zelan eitxozu. Bueno, oraino balixoste berez. Zara, Osea, ba, listo, mesedez. listo, osea...
Oso ondo, oso ondo. Esaten date, publikoko batek abesti bat, esaten badit. Hau arriskutsua da. Gatxau bat, esken nik erretza ipinitzet. Ez da erreza izan. Herribera. A ber. Herribera. Ez que hortarako kantako oso ondo jakin behar ditut, eta justo ez da kasua. Herribera? Zerbait bai, ez? Oso ondo! Oso ondo! Bueno, eskerrik asko, Malen. Txalo bero bat, Maleni. Ai. Bueno, Malen, maitia. Aio. Eskerrik asko. Vale. Bueno, gaurko amaren egunari amaiera emateko, hemen daukagu, Maria Blanco! Txaka, txaka, txaka! Txaka! A ber, ikusi batzuk hilda zaudetela, venga. Ala, ergia ezela, zemo zaudete? Ondo, a ber, batzuk ipizka bajoiat. Ai, bazuretzat. Maria, ja, bale. Ez que, batzuk ikusi ditut, urare zu pixka txungauta zaude. Zeo zei bilizea, ura dakate, Beste botako, a ber, batematei buruan. Bai. Baina, kaixo, aitzi. Edauzu saludatu, Hola. Hala, barko, es que me debo a mi público. Vale, bueno, vale. Ondo, Julajo pakinda, le has cogido guztio, ne? Ba ez, bi segundu. Vale. Bai, es que lurra gertu da, kazuta. Claro. Bai, hori ere egia da. Egia da, nik barka amena ezkau berdizuet. Aitzi, hone etorri zaten guztiak, nik ama izan ionian ama programa baten parte hartu berdet, kolaboratzen, late night show bat, ez eso, Mairi? Zer da hori? Nei ama, Maria, ezke zuk dituzun gauzak, ezke txeski gustatzen ba. Nere izpa kasetarila da, Larraitz Blanco, nere izpa beti ikusteu. Teleberrin ikusta behizuen eskatxiki bat, nere izpa da, nere antzekoa hola. Bueno, ni baino beto itzaiteu, ni baino guapa da, bueno, ni baino, ezke bai, gaztiak normalian tienen... Bai. Ni erdikoa nire laguna ere bai, Larraitz, musu bat emendik. Musu bat, Larraitzi. Ni erdikoa nahi zenez pixkat izatea, ba, lehengo ligiakin gogora huitezea, azkenekin bai, baina erdikoa, queda como ahí. Ez como, igual nahi bez gogora hutan, eramakin pixkat hori pasatzea. Aitzi, ni nere ama, asko maite dut, jakin. Nere ama da jefa bat. Onkologikoan iteu lana, oso pertsona ezaguna da, onkologikoan. Hemen ez ikusten inorre gaixo da honik, ezkerrak. Nere ama bisitatzen nahi bazeate seinale txarra. Gile esan, nere ama lanian ez da honian, eote eskelak behira, eta, hombre, muerto Mari Carmen, ya sabía yo. Ya sabía que cuando... Bai, itzaiteu naturalidade ni, ama. Ez que zan berra dakan ikusten naturalidade horrekin itzaiteula, zen nere ama da katolika apostolika romanika. Vale. Hemen batematen gurazua, sinistuna, besu altza este bakarri sentiuna, favorez? Arrastu, Bat. Zuen amonak eta igual, aiton amonak, bai ez? Ondo, goian altza ezu, zuenak, igande eta meseta juteian horietakoak, o? Zerrako inbeste datu, bai? Aitzi, ezke nere ama da benetakua. Jendia fana naiz, oina igandero mesetan da, ez, nere ama bai. Beak izateu media geistea juteala, lan ona da hori. Zegila da, katolikoana movida da. Benaiko, ez da geta itzi. A ber, ez deu, osea, ondo nahi deu eman, barkau, ezke, aizait molesta, geizten nahi zait. Jarritu papelak, ezke ez izarditzeko, baina moitzen nahi zait. Kompresak, normalien kompresa jartzaitut. Hau gero, hau parrandan geho, sekatzeko ere, viene pa, todo bien. Bueno, ez da ezer pasa, hau mostu ingo deu gero, edizi joan. Edo ez? Kontu da, nera ama katolika da, eta kontura unaiz, justu aurrekuan, otzaian, dana dakizuen bezala, milagrosa, aitu, honea, Despistaz. Ez que ikusi etor... Bai, txaloin. Hau, eskola bezala, lehenengo filakoak atento, los malotes, atrás, urrena, zuatzi. Eben, darik usted. Kontua da, bueno, otzaian, eramaguntzan Parisea, junda etorri, ni ama zertazuaz, Maria Junin berdet, kristona izangoa, kriston... Ze, milagrosa. Juntzan, june etorri, nizadet, nahi lagunak, en plan, Maria, eske zure ama, gauza raruak ite ditu, nire ama gauza raruak ite ditu, baina nire bezinua, Manchesterrea egun bat, junde etorri, realeko partida ikuste? Hori ze, jende horretik ez deu kritikatzen? Osa, konturetzezate, ondo. Itxoine, barka. Milagrosa Lurdesera.
Parisa juntzan. Vale. O igual Carmen da, ez que hainbeste santu, azkenare Lisboan unbaiten ibili da. Vale, Hola ditu, egun pasak, en plan, bertan da honez, Vale. gertu, argizaiola ikusten egon ginen, nita ama, esaten nuen, aitzita, ¿qué hacéis ahí? Nere ama jatadana sekinen, datu una, papa. Nera monak ere bai. Argizaio la primera nire ikusi nahi baduzue. Ama ebergenean eta Parisilloak eta nere, bai, nik hori bakit. Eso pasó en el año 1900... Ni, mertxe, tia. Hombre, Maria, es que gauza interesantia dia, ni, bueno. Nik ama izan nion, energia tan sinisten nula, porque, bueno, zuek siniste zu energiak eta... ¿Es? Bai. ¿Es? Jode, tia, no me jodas. Bakarrik lagadia zuen. Eta ni ama, joa, nik energia tan sinisten, bueno, ze txoak eidia hoiek. Vale. Katolika batek hori esaten. Bueno, barkatu. Gero egia da, katolikoak eta juliganak konturatu zate antzekotasun asko dazkaela, ez da? Bai, konturatu gea, zu konturatu zea, zezunezka bisila zea. Antzeman dut. Hau, igual ez enterau. Osa, kantiko aldetik eta... Osa, egia da, kantikoana, katolikoana gehatza como más light. Aleluya. Eskat. Eta, claro, bestiak... Eta, bangala, kien ezatezula, nena. Zu imaginau katoliko bat horiten. Elizkantuak, da gaizki behituko genu, baino hain foleko sale bat ekitu ez como, txaloite deu. Ja. Pizza hau iguala dakazuela. The same. Zanaet, gero ere, katolikoak, jeiki, altza, eta zea hortan, sentadeia profundo horietan daue mitartian, zeiteue, juliganak, hostia, mierda. Zatezula, bale, zeinek osea, horre honbertzun bat ematek, venga, bai jaiki gero eserize, deskoordinazio bat egotea. Pentsatzula que viene el gol, es como nena, no has marcado en tu vida, baina ez dut hartuko. Bestian golak, ari, gustau zaizu hori. Gara, gusta. Estek zartzen da bestian akospatzen, agolaik. Eta, bueno, horren arira, katolizismoa juliganak, hemen juliganik bado, por cierto. Ziur baietz. Edo, etxean behintzat bai. Ez? Itxurakak ba, Ai, mi ojo clínico me dice. Nere amak esatun bezala, honei gutxi falta zaila. Ai. Lasai, hau da gehiagitzeite omen dut. Alarma. Hau da ja, denbora gutxi falta dela, Maria. Hau da ja bukatzeko. Poltza bekarriet, zozerratik karriet. Juliganak eta katoliko azka entzekotasun lepo. Gehiago daude, baina, bueno, denbora emateuneako. Bat ematei ukurritz zaio beste konparazioik? Ok, vale, publiko aktiboa dakau, toma. Bien, nik ikarriet beste konpareketa bat. Lehen gogoratzezate Kovacevic garaian eta Kovacevic. Kovacevic? Ez dakit nondik atea da, norre beste ente bat. Sobrau. Ja, nire lagun baten krasha zen, oza, ya me joderia, tiga. Bueno, ezi, ikaragarria. Bueno, kontua da antzekotasun bat topatu deu, eta txan kromuak atera ditue. Ole! Zestia gutxillo izango. Toma! Kromo katolikoak. Kromo, dao, Andaluzian gori-gorian. Erakutsi ondo. Erakutsi ingoet. Por un módico precio, hemen dana daka prezio bat, doa nik ez da ester. Kamarara. Lehatza, ze batek alaxo bale joine. Zanet, oie. Maria, kamarara erakutsi, a ber. Eskerrak nire, amai, bestela arraiik enun jango. Zue jatezue arraia, garesti dago. Vale. Ingo ditugu kromuak iriki. Iriki. Bitu, ni ateatze ba naiz. Osea, ez pentsa... A ver, Dios, gogorra zeon. Ez pentsa Maria izena sin más dakate. Osea, gugea seme alabak Pablo Maria Larraitz. Claro. Larraitz ez dakin jantzate ama begin baden. Claro. Goierri aldekua. A ber, irekiko dugu bat. Tori haitzi, hau zuretzako. Ui, ama, baina ze bajoi, tio. Ojo. Hau dao. Hau oso fuertea da berez, Hau dao, resaka badaka tipo honek. Hor, hola kati hau ta... Ai, ama! Jesukristo! Hola, irabazi eso! Guau! Irabazi! Guau! Aitzi, irabazia. Nik hau mobilan pegatu behar du. Jo, ba, nahiko mierdak tokau zeizkit. Como mierda? Si hori Maria da? Alkilerra pagau ezinian naunian. Da soy the same. A ver? Ezkerrak bain diru laguntza eman dien, tio pobrian izelako mertzi. Maria ere badaukat. Ojo! Toma! Baina, zu dezkazu honenak. Ze fuertea! Virgen da, Fatima ikustea juntzan ere ma! Hau da, Lisboan! En Lisbon, Fatima! Toma! Kriston movida iteue, Fatiman benetan, gero ikusi, argillak zea panafra...
Futbolista zea? Ya me río yo. Bai, ikaragarria. Publikoari emango dizkiogu hauek? Ez daki, ni txutxiak bai ozea. Ze bestela zein godu. Holy flash, bitu, holy flash. A ber, botako ditut. Oi, barkatu. Zuretzako. Hau txintxo portan zehalako. Hau, bueno, hau gogorra da. Vale. Aiban, eskabitxo hau zuparre askoitan naizea eta irabaziaz. Eta hau zu errukila deulako zugan. Eta hau, bueno, hau gurutze banena. Vírgenes como nosotras. Eta albuma ere, osea, dauzkala en plan, hemen, sartze, osea... Nola bizitza jau jakin gabe! Literal. Oso fuertea, Ikaragarria, antzeman da azukria, Bueno. Egon dize txutxiak indu ere efektuak, Bueno. Kandia, droga berria. Ama pozik egongo da orduan, Ama ikustiak, nik uste gaur ja ikustiak, ala. Bai. Bueno, zurea, nirea eta sinesten dutenek ere, Bueno, bai, hemengo gutxina. Bueno, zuria, restoa. Muxu bat bidaliko digu hemendik. Bai, asko maiteetela, forever. Pentsauko zue, zerratik itzaite zue, gauza gutxi. Ni bueno, ita de hor. Ama gori. Bai. Katoliko batekin zerratik itzain. Urrengo ze igual horingo deu. Badakizue, ondo portatu hemengoak eta etxekoak ere. Bai, txalo bero bat, Mariarentzat. Eta, ja, amaitu dugu, bion artean agurtuko dugu, bale? Bale. Hau izan da Limbo, eskerrik asko gonbidatu guztiei, eskerrik asko kolaboratzaile guztiei ere, bai? Eskerrik asko zuri haitzi. Bale, ez da horregatik publikoari batez ere, eta nola ez, etxean daudenei ere, bai, musu handi bat. Eskerrik asko, eta hurrengora arte.